ustera ez utxbera fogutxekera. Euskara ustera zurtzkera. Ezpada euskara. Euskara, eskuare, eskualde, eskukolte, eskuare, eskukabe, estugatze, euskara eskuala, prestu gara, kexu bada, bestu gara, gestu bada, sexua da, euskara, sexua da, zezua da, zezuzara euskara, bada euskara, ez bada euskara, beltzkara, ez bada euskara, euskara festa da, euskara extra da, euskara neska da, euskara kezka da, euskara pespada, bada ezpada ez da, ez da bu, euskara ezpada, ezkara, euskara geugara, euskara ezpada. Maialen Lujanbio eta Miren Amuriza. Euskara neska da? Oskidetasun jolas hori zen, nahasmen eta mesede, eta euskeran neska ote dan, hitz joku bat ala fede. Neskadan edo zea jaio den, esaten ez gabiltz trebe, ze oraingoz nahiko lan daukagu izatearekin ere. Zaila da esaten hizkuntzak gorputz, bakarra izan lezakela, izan daiteke emakumea Maialen tani bezala, izan daiteke gizona izan, beroa eta epela, dakiguna da azken boladan alduntzen ari dela. Euskarazkoak aldira gure, sorbalda eta burmunak, euskarazkoak gure ipurdiak, oinak edota belaunak. Ala den edo ez den ez dakit, baina begira lagunak. Hementxe gaude bi neska justu, euskarak egin gaitunak. Neroni ere euskaldun eta emakume jaio nintzen, baina oraindik ez ditut gauza asko ondo entenditzen. Tematzen gara bata eta beste, definiziotan biltzen, ez algabiltza alperrik zer dentaz ez definitzen. Eta geugaren hizkuntzarekin, ze buruko min ze krisi, zer den esan baino lehenago, egin egin behar lehenbizi. Euskera ezkara, euskera eskara, ese eta zeta bizi. Arnaz estua, ala arnaza den, hori da hilala bizi.
hizkuntzak dar darabilz, aspaldi bi belaun buru, oinak lurrean jartzea baitu sortu zenetik helburu. Guk geure azal mamiz gorpuztu, nahian tinko diardugu. Garen ala ez dakit baina egin geuk egiten dugu.